Edonon goldiri begiak itxita nau Kaletako taken txutzutzen zaiatzen zeinek Edezio modio doinazek urratzen duten bengo biztanlean izateak Baina ez da ezer, ez da zer entzuten Urrunean izildazuna eskatzean Didatenen garraziak Edur naiz iezina
Bakardadea egin zenuen zu gordeleku josta jautxia Zumea polborreroaren eskuetan da zeizaia Demaitatzea bezarkada hauek zure azaleuna Da bihotz gozoa pozoitu duenean Gabeko zigorraz Zilean doa menperatzen Borrokarako gaztez Gia den gorputza Txoko gafarieta, monopoli reala Dadoak botata, putreak datzan Eskutuko taleta, eskupeko dirutak Lurpean izelik, langile
Ziurretik galtzen diren bataiak daude. Zaila da borrokatzea ikusten ez denaren aurka. Pizten da igorria zabaltzen ditu egak. Beginianeak handitzen dira ikusteko gauza. Gure histeriak gara
único que tienen que saber los ciudadanos es que el gobierno está detrás. Gravísima la acusación que hoy hace Amnistía Internacional. Dice, hay torturas policiales en España. Civil, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado torturan, dice Amnistía Internacional, y quedan impunes porque son ellas mismas las que investigan. Hitz egiten didazu, baina ezin dizut entzun. Hilik dago, 40 minutuko muxua eman didan kabledun salataria. Impotentziari irribarre bat irabazi diozu. Kristal kolpatuak, lagun banatuen sintoma, zutaz betetako laukidun poltsa bat, eta 800 mendeku kilometro berrirore egiteko irrikitan. A con su rompe